Beldar txiki jatuna. Gau batean, ilargi betearen argian, arrautz bat hosto baten gainean zegoen. Igande goiz batean eguzkia ateratzean, arrautzetatik oso gozetuta zegoen beldar txiki bat atera zen. Laster zerbait jateko bilatu zuen. Astelehenean, sagar bat zeharkatu zuen, baina oraindik jateko gogoa zeukan. Asteartean, 2 madari zeharkatu zituen, baina oraindik jateko gogoa zeukan. Asteazkenean, 3 aran zeharkatu zituen, baina oraindik jateko gogoa zeukan. Ostegunean, 4 marrubi zeharkatu zituen, baina oraindik jateko gogoa zeukan. Ostiralean, 5 laranja zeharkatu zituen, baina oraindik jateko gogoa zeukan. Larunbatean, pasteleko zati bat, izozki bat, pepinillo bat, gaztatxo zerra bat, saltxitxoi bat, piruleta bat, fruta tarta bat, beste saltxitxa bat, madalena bat eta sangurrizate bat ere bai. Gau hartan, izugarrizko sabeleko mina izan zuen. Hurrengo egunean, igandea zen berriro. Beldarrak hosto berde bat zeharkatu zuen eta asko hobeto sentitu zen. Oraindik ez zuen gehiagorik jan nahi. Orain ez zen beldar txiki bat, orain beldar handia eta lodia zen. Bere inguruan, etxe bat eraiki zuen, kusku bat, eta han barruan 2 aste baino gehiago geratu zen. Egun batean, kuskuan zulo txiki bat zabaldu zuen eta kanpora bultzatu egin zuen eta atera zenean, tximeleta eder bat bihurtu zen. Eta kristikan krastakan amaitu dela ipuina oraintxe bertan.